ikusita nondikan nora joan den ibilbidea, Zuaznabar Barrena baserriaren historia ikusiko dugu. Ez da edozin baserria, eta, esan duten, hasieran arrazoia nagusia zen, sostela papera pribatuak, eta ematen zuen aukera beste ikuspuntu bat emateko askoz aberatsagoa, baina azkenian ematen du buelta bat herriaren historian. Badakigu, baserria zegoela erekita 16. mendeko lehenengo herria. Eta badakigu, Zuaznabar aldea zegoela ja osatuta 3 baserria. Zuaznabar Handi, Barrena eta Goiena. Lehenengo idatzia aipamena baserriarena bilatu dugu 1554. Baina jabearena eskondu zen alabarekin 1552 zen. Badakigu, eta aztarna bat bilatu zuten, eta intzuten datazioa karbono 14rekin, baserri dolaria zela. Baserria hau, gaur izautzen dugun egitura, aldatu du santzen 1758an, Manuel Tomas Garmendi eta bere emaztea Maria Bautista Barriola, baserria handitu zuten. 18. mendekoa da Arrizko zatia, eta gero gehitu zizaioten bai, baina ez dakit data beste teiate bat. Gaur egunean, baserri osoa dokumentazioan agertzen da, dakala 372 metro kuadratu. Zein esan dire jabe. Lehenengo Zuaznabar bilatu dutena dokumentazioan da 1817koa. Ez dakigu Zuaznabar Barrenakoa den, baino garbi dago Zuaznabar Barrenakoak modu baten obestiarekin daudela lotuta Zuaznabar izen baserriarekin. Hemen zergatikan jarri ditut hauek urdinez eta hau gorriz. Jarri ditut urdinez zergatik hau da lehenengo referentzia bilatzen dutena jabearena. Eta hau daude gorriz marroizka, zergatik hau da zehatz mehatz urtian baserria pasezela hauen eskutara. Ikusten baldin baduzute, 4 generazio desberdinetan emakumeak esan ziren oinordekoak. Maria Zuaznabar, Grazia Zuaznabar, Maria Zuaznabar, eta gero hemen dakagu historia trukulento bat. Hemen dakagu Joanes Jauregi, eta eskondu zen Maria Asensio Zuaznabarrekin. Joanes Jauregi zen Inigo eta Maria Zuaznabarren semia. Inigo eta Maria esan zuten 3 seme-alaba. Joanes, Martin eta Catalina. Joanes hau esun esan familirik. Baina hau Ana Jauregi bere iloba da. Orduan hemen dakazute adibide bat, nola modu baten obestean familia barruan gertatzen da. Baina hemen zerbait turbulentoa da. Zergatikan, zati, Ana Jauregi da Katalinaren alaba. Eta bataioaren erregistroan agertzen da ez dela ezagutzen bere atxa. Hartzen du bere ama Katalinaren abizena. Eta bere ama Katalina esaten du Ana Jauregi 16 urte zituenian. Gero, familiko paperetan eta dokumento publikoetan, eskrituretan, agertzen da nola Ana Jauregi hija legitima de Joanes Jauregi. Hartzen du alaba bezala, baino ez da odoleko alaba. Zergatikan hau, garbi dago, momentu honetan, baserria egoera oso larrian bizi izan zuen. Zegoela, esan dugu, hainbat baserriak eskatu behar dute zentzuak, hipotekatu behar dute, zorrak ordaintzeko, eta bada Zuaznabar Barrena baserria. Daude itxor. Eta baserrira tortzen da
albisturkoa Francisco Garmendia. Eta jartzen da bizitzen Zuaznavar barrenaren baserria. Ez da maizterra bezala jartzen bizitzen. Jartzen da bizitzen administratzailearen bezala. Eta zer egiten du Francisco Garmendia? Francisco Garmendia, hemen gelatuko gara, Francisco Garmendia egiten du, ordaindu Juanes Jauregiren eta Zuaznavar barrenaren bere dirutikan zorra guztiak, bigarren semiaren Martinenen zorrak, eta Katalinari, Ana Jauregiri, amari, debai sinatzen dio, ematen diote dote bat, tokatzen zaiona baino gutxillo, eta egiten dio eskritura bat esanez, zuk uko egiten duzu zure eskubidea baserriarena, eta emango dituzu Anari. Catalina de Jauregi bidali zuten legorretara, urruti, dago beste dato bat, zerbait txarra gertatu zela baserrian, eskontzen da frantsesa batekin, eta bigarren egunean aldintzu frantsesa, eta gelditzen da, dokumentazioan agertzen. Orduan, Francisco Jauregi, zorra denak ordaintzen ditu, eta Francisco Jauregiren semia da Felipe Garmendia. Zorra pagatzen ditu 1751 urtean, eta 10 urte gehiago berandugo Feliperen Garmendia bere semia eskontzen da Ana Jauregirekin. Baina, bueno, pentsatu, nolako pelotazoa? Nolako pelotazoa? Ordain duzun zorra guztia, baina hortikan aurrera, baserria ikusiko dugun bezala gora joan ziren, denak 1952 arte denak garmendiatarra dira, garmendiatarra hauek arazo batzuk dituzte herrian eskatzen diote hidalgia demostratzea, eta hor niri piztu zitzaidan bombilla hemen zerbait dago, hidalgia demostratzea odolez garbilakoa direla eta dakaten eskubideak esateko postua kontzejuan eta bere eskubide guztia, eta hemen ikusten baldin baduzute daude kolore desberdinetan. Zergatik jarri du kolore desberdinetan? Zati, Ana Maria Garro ez da altzotarra, gazteluko bada, Maria Bautista Barriola de kanpotarra da, Maria Lorenza Goikoetxea de kanpotarra da, eta berdez daudena ja dira herrikoak. Eta hemen dakagu beste Falcon Kresbasarri. Miguel Ignacio Garmendia eskontzen da Maria Lorenza Goikoetxearekin 1756. Eta eskontza bai Manuel Tomás eta Maria Bautista ikusten da baserria gora dijoa, zati ereiki iten da baserria hunditu eskontza honek. Miguel Ignacio eta Maria Lorenza hasten dira lurrak erosten kontzejoari eta ondasunak baserriarena dijoazte haunditzen. Gertatzen dena, Maria Lorenza hiltzen dena eta usten ditula 3 seme kikilak. Kikilena 4 urtekoa eta sarrena 9 urtekoa. Eta hilabete terdi eta gero, gure Miguel Ignacio, zela krak bat negoziotan, eskontzen da Maria Bautista Rekondorekin. Hilabete terdi gero. Bai Miguel Ignacio eta bai Maria Bautista sakaten 56 urte. Eta nire ustez 56 urtekin ezian eskondu gehitzeko familia. Eskondu ziren zaintzeko familia. Eta hemen dakagu esan dutena gutxietan gertatzen dena, baino hemen gertatu zena. Gurasoak, Miguel Ignacio Garmendiarena gurasoa Tomás eta Maria Bautista azarretzen dira semiarekin. Eta hitzarmena intzutena eskontzena nola bizi mertzuten hitzarmena hautziten dute. Eta ama oso azarre dago, Maria Lorenza.
oso azarre dago. Zati Maria Lorenza, bizi da baserrian 3 seme-alaba solteroarekin, 2 mutila eta alaba bat. Eta esun ulertzen, esanta 3 familikoa hau eskontzea. Esan behar dugu, Maria Bautista Rekondo, maten duenez, emakume oso honez antzela. Eta bere ondasuna guztiak, eta hortarako bere anai arreba sinatu zuten papera bat, bere semearen seme-alabantzako utzi zitu. Eta hor ikusten da baserriaren ondasunak joten dira gehitzen. Baina garapen handiena tortzen da 2 emakume hauekin. Bereziki Catalina Antonia Elosegui. Zati Catalina Antonia Elosegui bihurtzen da heredera nagusia baserri askokuak altzokoa, Oiarbide, Barne, eta hor Zoaznabar baserrien ondareak joten dira hilotzen. Catalina Antonia Elosegui eta Juan Ignacio zantzuten 3 seme-alabak, eta hemen tortzen da aldaketa. Jose Manuel, Juana Francisca Natalia eta Francisca Antonia Garmendia. 3 solteruak. Orduan, amak usten dio, baserriak hemen ez daude eskontza, testamento daude, semiari. Semiak usten du, baserriak 2 arrebei. Eta hiltzen denean Juana Francisca Natalia, baserriak geldatzen da Francisca Antonia. Francisca Antonia zakan, iloba bat oso maitatuta, Antonia Garmendia, 2. gradukoa, eta hitzarmena bat sinatzen dute. Nola zaindu zion eta kontzen zion ondo, usten dio baserria behari, baldintza batzuekin, Antonia Garmendia eskontzen da Felix San Sebastianekin, 1952an hartzen du baserria, eta gaur egun Jose Manuel eta Lourdes Rezolaren eskuan. Ikusten duzuteke familiaren paperarekin egin dugu gora berak. Ikusten dugula gauza, baina hemen saiakerak handiak egin zutela mantentzeko baserria. Hala ere, da familia bat oso konprometituta altzorekin. Hemen, erretako dokumentoren etxeak eda hau, hemen agertzen da Martín de Arrese de Zoaznabar, lehenengo jabea, sinatu zuten. Altzoko fundazioan 1915an zantzen baserria bermatu zela. Altzoko kontzekuko hainbat zentzuko sormenan baserri hipotekatu zen, adibidez 1958, 1784. Altzoko kontzekuan karguak hainbat kargoa zantzuten, alkate ordeak, diruzaina, regidorea eta urte bat bestia atzetera. Ondasunak, esan duten bezala, gehitzen joan dira, eta jontziren gehitzen, dotearekin, eskontzaren hitzarmena, doaintzako donazioa, testamentuak, erosketak eta zentzuak. 16. mendean badakigu Zoaznabar barrena, bere jabetasuna barruan, aparte baserria sakaten baratza, ereiteko lurrak eta lurgorria, agertzen daia sagasti bezala elutze, gaztainondoak eta mendia. 17. mendean mantentzen dute lursaila horiek, eta joten dira lurra gehiago erosten, baino berriro sagasti berri bat agertzen da, Iralarrea, eta egia esaten 17. mendea sagastia bera joan direla, baino baserri hau beti sagastien alde egin du apostua, eta gaztainondoa debai erosten ditu. 18. mendean Aristegiak, Txarak eta Kontzejuari erosten diote lursailak, eta 19. mendean da egiten denean garapena handiena. Dakate lursailak, Aristondoa, Pagadiak eta Sagastiak Altzo, Tolosa eta Alegia. Hau da, Alegiako hilerria egiteko lursaila bat, saldu zutela Alegiako kontzejuari kanposantoa egiteko. Eta gero egiten dute dira hainbat baserriaren jabea. Amantegi zati bat, herrikoa, Aizpurua erentzilaz, Jauregi Gorena erentzilaz, Elosegienea erentzilaz, Olaeta beak ireikitzen dute, Ipentza Barrena ez dakit erosten duten edo ez, baino berritzen dute 1875an,
Zalakain zarra, erdia eta zalakain berri edo perratz, horiek erentzia alaba baten bitartez, usten diola bere iloba txikilari bere ondasuna. Jarduraren ekonomikoaren aldetikan, eta dokumentoa da 1917koa, sagarreko izpena zan da ekintza ekonomiko nagusia, bere 5 mendetan beti sagaztiak esan ditute, eta historian zehar sagarra saldu dute sagardogile, hemen dakazute ari direla. Beste aldetikan, gaur egunian markatzen dute, dakate 14 hektarea landotuta sagardo-sagarrarekin, sagardo mota ugari daude, nik nahi nuke azpimarratu Zuaznabar balietatea, eta gero daude batxorit, sagarra erresila eta beste sagardo gehiago erabiltzen direna ekoizpena sagardoan, eta saltzen ditu euskal sagardoa kalitatezko produktu bat eta sagaztiak dira. Ikusteko, txotx hasiera, sagardo berriaren egunan 2025an, da ekintza nagusia, hasten dena txotx bolada, ekintza horretan de bai egiten da, esaten dira ezaguarrian nolako da usta aurtengua, eta bere protokoloan dago landatzen da sagarrondo bat, eta aurten Zuaznabar barrenako sagarrondoa zan da eta nentzako ez da kasualidad. Pixka da, lekuan jarri zera nahi diren egiten sagarraren ekoizpena. Sagardogintza de bai agertzen zaigu 16. mendetikan gaur egunetara, batzutan autokonsumontzako eta bestetan saltzeko, eta de bai dakagu beste hainbat jarduera ekonomiko. Agertzen zaigu Burdiaren salerosketak 16. mendea, abeltzantza 16. mendetikan 20. mendera, egurraren salerosketa de bai 16. mendea, aritz mintegiak badakigu dakatela 18. mendea, eta mailegu prestandista bezala agertzen dira 19. mendea. Eta hau dena esanta zer ondorio ateratzen du? Bi ondorio nagusia. Bat, historian zehar, altzo sagarreko izpenarekin lotuta egon dela, eta gaur egun sagardo-sagarreko izpenean erreferente bat dela, bere produktuan kalitatearen gatik eta berrikuntzaren aldeko apostoaren. Mila esker. Oso interesgarri izan da dena, baina nik Lourdes zuretzako galderatxo bat posible balin bada bentzat, bertara egin genezake, baina beste gentzuteko agian hobeto. Ez, hasi dezu zure hitzaldi esanez, altzo ez dela herri txiki bat, herri handia zela, eta 16. mendean 20 baserri behintzat bat zeudela, eta zerrenda ere eman dezu. Eta gero, 1615an dokumentu bat erakutsi dezu, non esaten den biztanleak 91 zirela. Ez dakit oso zalantzazkoa ez otelan, gauza simple batengatik. 20 baserri bali bat zeuden ja lehenagotik, garai hartako baserrietan normalean behintzat aitonagonak, guraso pare bat, 6-8 seme-alabak bastante ohikoak izango ziren, eta horrela izanik, eta gutxienez 20 baserri izanik, ez dakit 91 biztanle ez bada ulertu behar behintzat, biztanle bile zirela adinez nagusiak, edo boto eskubidea zutenak, edo seme-alabak ez zitela kontatzen edo horako zerbait. Boto eskubidea sakatena eta botoa emateko eskubidea sakatena. Orduan ez dira dena, orduan 91 eskubidea dakatena jarraitzen du esaten kopuru oso ondila. Eta gaina ez dira baserri txikila, dira eraikuntzak oso potentea. Harria, tamaina handikoa, egurrarekin, eta ikusten da, ze mugimentua eta ze komunidadeen sentimentua infuertea dagoian 16. mendean. Horrela askoz hobeto, nik behintzat uste hobeto ez kontzen da, zeren gero 1856an 576 biztanle dezu. Eta 91etik 576 salto izugarri iruditzen zitzaidan. Beraz, nahi nuen albazan behintzat hori argitzea, 91 horiek biztanle ziren, ziren boto eskubidea zutenak, eta horiez gain zeuden, seme-alabak, ez dakizain beste mordo bat. Eskerrik asko.